Egunak muineraino dastatu nahi ditugu, baina oarkabean aieku oskatu. Ez dakit, kanta bakoitzak du bere momentua bezala, eta gero lagundu naute kasi entzun nituenetik beti alboan izan dituan kantuetako batzu dira. Eta ez dakit niretzako oso garrantzitsua da musika bai egiteko eta gauzak kanporatzeko edo barne horiek pixka bat kanporatzeko, baina baita ere elikatzeko eta ez dakit kanta hauek bereziki elikatu dute. Ez dakit pilak kargatzeko modu bat ere bai, horren gazte eta hainbeste gauza egiten, sortzeko gogoz eta egin duten eta esaten zituzten gauza. Eta ez dakit gero kontzertuan ere oso gustora egon naiz bere aurrean, eta ez dakit pilak kargatzeko. Burua ez galtzeko kantu